Leku berezia da, edo, bueno, zer egiten du kantari batek politikaz hitz egiten? Bueno, arratsaldeon, lehenik, ongi etorriak. Bueno, Ipar Ameriketan, Inglaterran, Alemanian, toki guztietan badira artistak, baita ere politikaz kezkaturik direnak, beste batzuk ez, gauza guztietan bezala. Horrez adierazten du, bueno, gainetik gu Euskal Herrian, guk kontziente garenok badugula arazo bat, zama bat, eta pixka bat gizartekoi sentitzen baldin bagara, artista izan edo mekaniko izan, berdin da, azken finean, horrek bere ziztada egiten dizunez. Ni batez ere, nire izakeragatik edo, beti konturatzen naiz, zonbait jokaera totalitarioak, alienanteak, zapaltzaileak, ez zaizkidala gustatzen, ez? Badut jatorriz askatasunerako joera bat. Ez baitut ikusten ez ere sakratu goik dugunik askatasuna baino. Privilegiatuta osoz. Hori da, horrelako bat nintzela, zen beti gertatzen dena herri honetan salsa asko zegoen, orduan ere, pentsamolde asko, alde batetik batzuk zen beste diskurso mota asko zauden eta bar, baina gure baitan bagendun halako nolabait zirrikitu bat, non aksesua genuen, guztioni buruz oso bereziki, oso inok ez bezala, tipo berezi bat, errepikazina agian, horren bidetik gauzak jasotzeko aukera izan genuen, ez? Hori zera eta, ez dokamairu izan zuen gauza bat. Izan zuen, alde batetik mugimendu artistikoa zen, non lehen aldiz, gure zaueran, herri honen gora bera gaipatzen ziren. Protesta kantaren korrontea zegoen, Ipar Ameriketan, eta gu pixka bat hortara, tren hori hartuaz, baita ere hemen, haseginen pixka bat, kultura hori, jarrera hori, estetika hori, metafora askotaz baliatuz, sartzen. Eta kontratu ginen gauza bat egin. Kontratu ginen ikaragarrizko beharra zeukala herri honek. Horako zerbaitena. Herri hau ikaratu da, zimurtua, jako zulo batean, ikaragarrizko konplejokin eta urduritasunekin bizi zen. Eta bat batean, bazirudien, ez dokamailuko talde hau, inusente hasi zen hau, postpondua piztu zuela, non hor zegoen koete horrei, zu emango zion, eta standingo zuen, ez? Horrago zerbait. Eta era berean, ez hori bakarrik, adierazten zuen, nahiko ideologia aldetikan, oso nahiko zuzena. Hori zela medio, hemen beti nola inklimankala ibili behar nola izaten dugun, bai, hanka bat hemen da bestian, eta ez dakiz zer, talako ambiguidade bat, eta dana nastutzen dira, eta naste borraste badaben, eta ez dokan mairun diskursoan ikusten oso zuzena izan zela. Eta horrek, alde batetik